Azken aldian nolakoak dira zure egunak? Oso gogorrak. A ber, ja ez gaia naiz. Eta... Noiztik? Prozesu bada. Ez duzu atzera begiratzen, baina noizbenka egiten duzu atzera eta esaten duzu. Ostras, duela 3 hilabete hau egiten nuen, hain ja ezin dut. Egunerokoan ez zia konturatzen, baina epe laburretan bai, ostras, lehen jekitzen nintzen ni bakarrik. Lehen zuti jartzen nintzen. Baina orain ezin dut ezer egin, emazterik gabe, ni naiz olako pakete bat horre egoten dana. Beak jasten ez banau, garbitzen ez banau, bazkari ematen ez badit, nik ezin dut dieia ezer egin. Eta beragatik, hori, ateratzen gara kalera, egoten ez lagunekin, bestela, 24 ordu goian. Zuti jartzen nintzen, igual, komuna joateko 2 makulukin, gero takataga batekin ibiltzen nintzen peskatetzean, baina gero eta zailtasun gehiago esaten nuen jekitzeko. Eta iritsi zen momentu bat, esan nuna, ez jekiko, eta ja hori esan eskero, akabo. Egun batetik bestea ez da aldatzen. Da prozesotxo bat eta derrepente konturatzen zia ezin duzula egin. Lehen egiten zenuena ez duzula egiterik eta gaina badakizu ezingo duzula egin. Eta hori, eta por ejemplo, lehen nituen hankak eta besoak eta gihar guztiak galtzen ari naiz. Ja, ez zur eta azal gehatzen ari naiz, bakarrik gerri buelta. Eta lehenengo sintomak, noiz azaldu ziren? Egia esan behar baut ez dakit, baina hitzetik atia eta handi 5 minutura erren hasten nintzen nintzen, ze ostra gertatzen da. Errenka minagatik? Ez, errenka hasten nintzen, pizkat nekien zeatik. Eta jo nintzen medikuna eta horrek egin zian plaka bat, eta ez dago ezer, handik 6 hilabetera bueltatu. Nintzen oso konforme geratu eta eskatu nuen 2. iritzi bat, eta 2. traumak esan zian zoaz neurologorenera, han ere beste proba batzuk egin zizkiaten, eta hori, 18. Urtarrilean errege opari bat izan zen, esan zian hori ela nuela. Ze hitzekin esan zizuten? Ela nuela. Eta horrek dakarren guztiarekin, argi eta garbi izan ziaten, bajo, iraungitzi da eta jarria duzu. Berehala zen ziaten, hau, bakizun hori amango zaitu honek, ez du remediorik, ez du zendagirik, ez du ezer. Eta, ostras, bizi gara normal, hilezkorra bagina bezala, ez? Ni hori esaten dizutenean, esaten dizu, ostras, zuain zer. Karo, gero azten za, pentsat, degeneratiboa, bien. Ez da orain de repente bihotzekoak ematen dizula takago. Baina gero, horrengo gunean berdintzu zaude, horrengoan ere berdintzu. Eta azkenean da prozesu bat, nolabait, onartzen joaten zaren prozesu bat. Baina benetan pensatzen duzunean, nora eramaten duen bide horrek, ez duzu nahi. Ze degeneratiboa da. Eta adibidez nik lehen esaten du, ze gogorra izan behar den, aurki batian, nora tetraplegiko, paraplegiko adiena, hola aurki batian bizitzia. Hori lehen esaten zenuen? Bai. Tokatu zaidenen esaten du, hau askatasuna da niretzat. Hau gabe, ezingo nintzateke mugitu. Gero, arnaz hartzeko ere, behar dut makina bat gauean, ez? Edo txanda nagoenean. Lehen, eta hori ere onartzen duzu, hau gabe ezin naiz bizi. Eta asuntoa da galdetzia, noraino zaude prest horrelako gauzakin edo bizitzeko, edo azken finean dira danak kanpoko laguntzak, ez? Zu ez zara ezer. Eta ematen zaio buelta asko, noraino nago prest? Azken bola hontan hasi naiz buelta gehiago ematen. Gero eta okerrago nabil, eta orduan, badakit hau dela ja azken fasea edo. Horrela bizitzea merezi du? Hil artean bizi behar da, jazta. Eta hori egiten dut.